Berez, definizioak esaten duena da, irakaskuntza partekatua dela, une berean, momentu berean eta espazio berean irakasle bi edo gehiago batera aritzea. Claro, horretarako ezinbestean badira muga batzuk apurtu behar direnak. Hor, dano batera egiteko hortaz. Dano batera esaten dugunean, nago esaten dano batera pentsatu eta diseinatu, dano batera garatu edo implementatu eta danok batera ebaluatu edo behar denan kalifikatu ere bai. Badago gako nagusi bat. Eta da, arraunean gertatzen den moduan, arraulari denek batera, norabide berean arraun egin behar dute. Badira beste zenbait gako ere. Gako egitako bat, oso importantea da, rolen banaketa. Irakasleek hartu beharko lituzketen rolei buruz ari naiz. Eta rol horiek danak beti joango dira, segun ze helburu daukagun markatuta. Era berean, importantea dabe malgutasuna. Zergatik da importantea malgutasuna? Dano dakigu, eta irakasletzan aritzen garenok oso ondo dakigu, naiz eta gauza bat aldez aurretik oso txukun eta egokita ondo prestatu ustez, gero, klasean, gauza asko pasatzen dira. Malgutasun hori eukitzeko, elkarrekiko errespetua be, klabea da, hau da, irakasleak bata bestea errespetatu egin behar du. Eta bata bestearengandik ikasi egin behar du. Eta ikasketa prozesu hortarako be oso garrantzitsua da komunikazioa. Elementu horiek ezinbesteko dirako irakaskuntzarako. Horiek gabe zaila da, irakaskuntza edo irakaskuntza partekatuaren garapen kakotxartean sano bat. Norbait pentsatu lezake, irakaskuntza hitz egiten ari garenean, da nire tonoa bizkat ikusitakoan, orain arte egindako dena txarto egiten dugula, ezta? Gauz asko egiten ditugu ondo. Eta beste batzuk hobetzekoak ditugu. Irakaskuntza dator hobetzeko parametro horietan, bizkat laguntzeko bideak, baina ez da metodo pedagogiko bat eta bakarra. Seguramente egoki izango da, mixtura hori bilatzea, ezta? Eta ez dezagun euki bildurri jausteko. Jausten da oinez da biena. Beraz, egin dezagun oinez, jauzi gaitezen, altzatu, eta egin dezagun berriro oinez. Egin dezagun gure lana gogoz, maitasunez, eta pasioz. Finean, gure lana marabilide.